nik uste aurtengo edizioa, 25. edizioa edo 26. edizioa izango dela gutxi gora bera. 7. edo. 31. urtea. Ondo ederto. Niretzat gauza bera dira, clown da payasoa ingelesez. Lovely. Esango nuke payasoak, barre egiten dela, baina eta clownek berriz hori izugarrizko kritikak egiten dituztela eta gizarteko ispilua dira batzuetan. Clown ez dela bakarrik payasoak, dira gauza gehiago, adibidez malabaristak edo akrobatak, ez? Eta payasoa badira barre eragiten digutenak, ez? Ha! Fucking crazy. Kill you all. Bai. Beti jartzen naiz atxerantze ez irtetzeko. Agian bai, parte beharko nukela. Bai, animatuko ginateke nik uste dut, bai. Eta bera bai, esan dit baietzen, bai.